naiz, Gasteizkoa, eta ba, gustatzen zaizkien gauzak horrela, eskulanetan ibiltzea da, naiz eta telekomunikazio ingenieria izan eta informatikan ibiltzen naizen egun guztia. Honi Mikel Abaien, Beraztegi Garra, gustuko gauzen artea nola ez bideiatzea, eta kirola, telekomunikazio ingenieria baita ere, baina, bueno, guxi ikasi ginen lako, baina bideiatzea zeriko baino gehoa bideiaria. Niretzat jendea, horrela laburbilduko nuke. Eta haien postasuna eta bizitzeko era asko ikasi behar dugu azkenean handikan. Niretzat hori jendea, lehenago hori mazan azkenean bidaitzen duzu, baina pasarantza denean, ez? Leko ikusi, oso politia da dena, baina bat jutezea, jendea ez dautu duzu, ez duzea bere egin, bere problema kontatu izkizute, bere kultura ez dautu duzu. Hontzea, ez herri, da ikusi ez du kultura hori nola kanbiatzen den, ez? Zene, Euskal Herri entzela ez dutik herria funda, ez? Eta ze kikak eta dena, hori? Da, jendea, ja ez da mendia edo lehorra zepolitean edo desertua dago edo ez. Da, jendea, duzik egin. Kaixo, hemen gaude BBH-ko, BBH-biko kaxean, aiaren jendeak eta Mikel Abaienekin, berdeien esperientziari buruz galdetzeko. Hau, motxila gainean harturik, bizikletaz edo voluntarioz lanak egiten, 8 hilabete igaro dituzte egoa Ameriketan. Horain, galdera batzuk bitartez, beraien esperientza kontatuko dizuegu. Zein izan zen? Bueno, gure bidaiaren helburua izan zen batez ere jendea ezagutzea. Boliviako eta Ego Ameriketako jendea ezagutzea. Horregatik joan ginen ere erdera hitz egiten den herrialde batean. Eta betez ere ez, ba, Mikelek esan dezakeen. Ez zautu bintzate egin ginez, du? Zautu, eta bueno, beste izburutako bat zan, baita ere gobernuz kanpo erakunde baten lan egitea, voluntariotza lan egitea. Zan, bideiatzea, jendea zautzea eta voluntariotza lan egitea. Dena, dena portatu. Dena bete lehen. Nola burratu zitzen zuen izan eta bideiatzea? Aldera, no? Ba, beti da nik gustatu zaigu bizikletan ibiltzea, ja da nik egiten genuen Finlandian beste bidai bat bizikletan, eta gustatzen zitzaigun, polikiago osoaz azkenean jendea ezagutzen, herriak ezagutzen, eta ordan horregatik erabatu genuen bizikletan egitea. Zein izan da bidai horretan gehiago gustatzen zuena? Ni izan dugu jendea, asko errepetitza izango da igual, baina paisajeak oso politia Argentina egualdean, baina batez ere jendea. Jendeagi nematizun guztia, ezautun guztia, kultura, hanbizitzea, bila dertarri ezen du, jamazera leku batak egilikan. Koloreak, dantza, abeziak, eta guztia. Leku bat baino goio zen, jendea, kultura eta hanbizitzeko horma zen. Eta bidaia gogorra izan edo. Gogorra? Gogorra fizikoki niretzat pizkatu bai, Mikelentzat ez egin beste. Baina, bueno, bestela psikologikoki eta biak osondo moldatzen gara, eta orduan azkenean arazorik ez dugu izan, zentzurretan. Ba, ego familia pixka moldatzen da, falta, etxekoak eta lenguzuak eta... Gio bat zikia! Baina, bueno, 8 hilabete eta 8 hilabete, azkenean azkar paratzen. Eta bidaian zera zuen duzu? Ba, hasieran bideiatu bat turistak bezala esen, baina motxila bezkara hartuta, eta hasierako parte izango zen mendia eta mendia. Ibili eta ibili, eta gozaltzen. Bai, bai. Bueno, iria bisitatu, jendea ezagutu baita ere, jorga matu beste egin ginen, da esan gara. Biaje erdin, bai gatu ginela ONG batean lanen, egun lokatzi okuman egiten, bertan bizitzen, da hor, pixka gelditu ginen. Nego berriro bizitatu hartu, eta azkenan zen, bideiatu, jendea ezagutu, eguna pasa, baina ez genuken bete behar bat ere. Bila eta erdi kenduta, ONG kolana kenduta. Eta etxitzeko izan dezue noz baita? Bideia lantzea? Bueno, ni lehenengo aldapagora hasti zenean, baina lehenengo aldapagora pasatuta gero, ja primeran izan zen. Ez, egia esan oso gustora, ez genuen atzera bueltatzeko gogorik. Oxe, galitzen ginen pixka, psikologa da egitea ginen zen dut, aurrea. Bueno, psikologo lanak Mikelek egiten ziren. Aietu ginen. Bai. Zer ikasi duz esperientzia? Zer ikasi dugun esperientzia hori? Bizi lasaio hartzen eta hemen preokupatzea lagaz batzen bat diren importantzi ez dugu. Eta bait oso, tipikoa da lau esatea, baina egin da, ariak juntako hor, zaitzen. Eta momentu az disfrutatzen ere, azkenean ikasten duzu nola egin beharko genituzken gauzak, lasaio hartuta, disfrutatzen momentu, ez da guzti hori. Gero zaila da, bueltan berriro martan jartzea dela guzti hori, baina
Erretikatuko zenikotei esperientza. Noiz, bia. Ni bai. Bai, bai, bai. Eta nik uste berriro ere egoen bien Ameriketara joango ginela. Batez ere hori hizkuntza gatik ulertzen zaituzkelako eta orduan errezagoa delako esperientzia hori bizitzen. Eta ONG-a kontatu zuen pixka esplikatuko guztu ezin dezuen handa. Bueno, ginenaz, bai, ginen batez ere irakasleak, baina zen etxerako lanak egiteko dela bat bezala zekaten, eta hor baten ziren umeak lau urtetatik ama lau urtetara bitartan gutxi gora. Orduan laguntzen ginen etxerako lanak egiten. Gutxo zekan, matematika edo lenguaia edo dena nazka, ez egon horrela orden bat ez ez erraz. Kanto katzen zena momentuan, ba, hori egiten. Bai, eta gero, bueno, hoi izan duzen Sukren, bai. Gokun gina baita ere provintzio batetara, Potosi. Eta gaina zen gazte jendeakin, amatazki emezortzi emeletzi urtikoekin, eta antzen unibertsitatea antzeko bat, nekazar unibertsitatea, eta handi klase batzuk eman ginezun, informatibe klase eman ginezun. Eta ondo, gehi bat jende egin egotea zen baita ere, egon bere egin, bere egin, bere egin, bere egin, bere gero gazteak zirenek, ba, pixka kotillatu, eta horrela, azkenean galetzen dizute inglesa dakizun edo ez, ia eskonduta zaude, barrako gazten gauzak. Eta hemen nola bizi, ikto kuriosu. Bai, hemen nola bizi gran, da... Dena, ametxago gate, hemen bizi gara, dena perfektoa gara. Piskat, ez mitifikatu ginen emengo bizitza ere, baina... Hombre, amaino beto bizi da. Hoi ezin, esaten, amaino karra bizi da, amaino, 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 bai. Bueno, eskerrik asko ekin joateatik, azun esperientzia kontatzeatik. Ez da, zerret, zorretik.